Bizitza nolabait ezusteko konstante bada. Zuk zure planak egiten duzu, baina askotan ez diatetzen, zuk uste bezala. Beste askotan zuk uste mio dezente hogea atetzen dira, Eta konturatzen baza, normalki bizitza jakite uzutza zer den honena. Zein da proposamena? Jakinta bizitza badigula, albazu egunerokotasunin eskaini zure buruai zure pilak kargatuko juzten esperientziak. Zure pilak kargatu zen zure energia atope jarko zatun esperientzia eskaini egunero. Izan jake, naturan pasioa, hau da gehinetakoa kargatzen duna, ezkia hartu, neurrian baita ere, ur estrukturatukin harreman eduki, aleia itxasun sartu, bainatu, itxasun ingurun pasiatu, edo errekan putzun sartu, edo launakin egon. Bai? Norbeak bere pilak kargatzeko esperientziak bertu edo baki norbeak baki zerk elikatzen duen. Baina albada egunero, ze bizitza badigu, gaurko eguna ja bukatza digu. Gaur, norbeak nire kasu nik ez bautiten zehoze ni elikatzeko, gaurko eguna jonda elikatu gabe. Biharko eguna beste egun bada, ez dakit iritsiko nazen, zu baldakizu iritsiko zala biharko egunea. Bai? Seguru zaude? Bazpare gaur aprobetxatu planakin, noski baietz planakin, baina planak agian ez diateko uste bezala, Gerrilla moitzen jakin, hori erra da, bizitza, ez usteko, konstante bada, imprevisto. Eta horrek edertu iten du baina. Erra ba, hoxe, eguna bukatzeko, pasio bat. Arna sartuaz guztua.